Nik errigoraren hotzara erosiko dut, produktuak lekutatik ekarri beharrean, Euskal Herrian sortutakoak jatea zentzuzkoagoa delako. Diruaren 25%, Nafarroako zona Novaskofona izendatuko euskalgintzari laguntzeko erabiliko delako. Nafarra Riberako kalitatezko jakiak lortzeko bide polita dalako. Auzolanean egindako proiektu bat dalako. Bideo bat grabatuta, mezu bidez, emailez, morsekodean edo ahozao. Baina azaldu zure ingurukoei zergatik eskuratuko duzu Nafarra Riberako produktuekin osatutako hotzara. Egin dezagun putz denok batera.